Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ekin diogu maiatzeko azken asteari. Nola da posible? Laizter gainean dugu, etzi gainean dugu ekaina, eta horrekin udara, eguzkia, krema, igerilekoak, olatuak... Tira, asteburu horretan ibili gara. Ez da beharrezko ekainera arte itxarotea uretan murgiltzeko. Azen olako asteburua. Bat baino gehiago kresala azaletik ezin kendu dabil. Lurgozoko landare kresalaren usain zeru kolore nire bihotzaren talpaden notxez zure grazila dut kantatzen nire bihotza. Pasaiako itsas festivala sekulako arrakasta izan da. Ostegunean aurreratu genizuen bezala, 160 barku etorri dira Pasaiako badiara, zein baino zein ikusgarriagoak. Bisitariek barkuak ikusi, bertara igo eta marinel sentitzeko aukera izan dute. Bai, marinel edo pirata zenik, pirataz mozorrotutako jende asko ikusi nuen. Ara. Eta pirata asko ikusi nitu nik holtza gainean ere. Kontzertu gari egon zen itsas festivalaren naitzakian, Oreka Teixa eta Thierry Bizkari, Pao Barreto, Alargun Beltzak Elektrotxaranga, Deine, Mugan, Feten, Kaixo, Lier... Baina itsas festivalaren sekretutxo guztiak jakin nahi ditugu. Beraz, Xabi Agoterekin hitz egingo dugu gaurkoan. Albaolako presidente eta festivalaren zuzendariak egun hauen balorazio egingo digu. Nik marinel bat aipatu nahi dut, baina hau ez da Pasaiako portura etorri. Ara, bakarrenetako izango zen. Ez, nik Mariner 9 aipatu nahi dut. Oro. Gaurko egunez, 1971an NASAren Mariner 9 zunda Martera bidali zuten. Beste planeta bat orbitatu zuen lehen espazio-ontzia izan zen, eta gainera urtean zehar 2 aldiz egin zuen 7.000 argazki baino gehiago eginez, planeta gorriaren gainazalaren lehen kartografia zehatza sortzeko balio izan zutenak. Hoi bai berezia, itsasorik gabeko marinela. Mariner 9 zuntzari esker topatutako aurkikuntzetatik abiatuta, Vikingoak programa jarri zuen martxan NASA erakundeak. Piratak, marinelak, Vikingoak, orain itsasoa ikusi nahi dugun bakoitzan zerura begira jarri beharko gara. Berri zuregana horitzapen asko dira zerura begira eta orain hemenago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz nabila metxetan nire ondoan zaudela eta esnazian. Gora begiratzeko aitzakiarik ez zego falta. Gaur gertaera berezi bat ikusteko aukera izan dezakegu. Tau Herkulidadk. Izar jasapara egabea izan daiteke, edo ezerezean gera daiteke, ez gaude oso ziur, baina adi egotea komeni da.
Lurrak 7-3P Schwarzmann kometaren ibilbidearekin bat egingo duen lehen aldia izango da. Kometa 80ko hamarkadaren hasieran desegiten hasi zenetik. Arazoa da, haren orbitara hurbildu arte ez dugula jakingo nola banatuta dauden desintegrazio horrek sortu dituen zatiak. Ez dakigu beraz, zati horiek meteorizazioa eragin dezaketen ala ez? Kometaren zatirik handiena gugandik 9,2 milioi kilometrora egongo da. Eta beraz, ez dakigu aipatutako ikuskizuna beteko den, edo azken 155 urteetako ekitaldi astronomiko bakar hau, ezer ezean geratuko te den. Itxaron besterik ezin da egin. Ze pena. Ziurrenago, Big Bend Parke Nazionalet izarreuri hori ikusteko aukera izango dutela. Amerikako Estatu Batuetako Texasen dagoen parke hori munduko 0 ilunaren erreserbarik handiaren parte bihurtu behar. Estatu Batuen eta Mexikoren arteko muga 40.000 kilometroko karratu ingururekin zehartzen du. 0 ilunaren erreserbak kutsadura luminiko gabeko eremuak dira. Ikerketa astrologiko erabiltzen dira, baina baita animalia eta landare basateak aztertzeko ere. Starlight erakundeak egin ditu zerrenda hauek. Erakundeak gaueko zeroaren eta ari lotutako balio kulturalak, zientifikoak, astronomikoak, paisajistikoak edo naturalak, kalitatea zaintzea du eginkizun. Sabelean piztu denarra, pasabaia diren izarrak, kilimak da bolero zarrak, bizi gaudenean, unibertsoa zure bizkarra, maitasuna eta bere garra, babeserako arma bakarra, gure aterpean, gure aterpean. Intentsitatez laituko da dena. Eta eremu horiek, irletan dauden aurren, Euskal Herrian badugu Starlight 0 ilunaren erreserba bat. Erronkariko Baiaran hain zuzen ere. 2017ko abenduan jarri zioten izendapen hori. Beraz, badakizue, Burgi, Garde, Izaba, Bidankoze, Uzarroze, Urzainki edo Erronkarira gerturatu, lurrean etzan eta jarri zarrai begira. Tau Herkulidak ez dituzu ikusiko ziurrenik, baina gainerako izar guztiak ikusteko modukoak dira. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Eta izarrak aipatu ditugunez, zer diozue izar lurtiarri buruz? Gaur Euskal musikaren izar handietaz ariko gara. Izar zaharrak eta izar berriak, Asgarz taldeko Etxaun Urkizu Arsuaga etorriko da. Taldeak agur esan zuenetik 15 urte igaro dira eta holtzetara itzultzea erabaki dute. Añorgan kontzertua eskaini zuten iragan larun batean, eta ekainaren lauan, hau da, datorren larun batean, Bilboko Bilborrok aretoan izango dira. Ajeakin etorriko ote da Etxaun. Bida, Etxaun ez dakit, baina larun batean beken egon ziren musika azalek ziur badutela ajea. Delirium Tremens ikustera gerturatu ziren asko eta makonak eta deskontrolekin gozatu ederra hartu zuten. Etxe honetako lankidea den Iskander Fernandez han bertan izan zen eta kontzertuaren nondik norakoa kontatzeko eskatuko diogu. Guk zozkete egin genuen eta gure entzule batzuk kontzertura joateko aukera izan zuten. Ea kontatzen diguten zer moduz? Horrela, hasteko moduan gaude. Maiatzak 30 ditu, hau bigarren kafea da, eta gaur astelena da.
zuekin, Alkandora zimur eginda etorri den Amaia Resendegi, Luz. Kaixo. Eta zuekin, kamiseta lixatu gabe etorri den Julen Goikoetxea horre gozo. Arratsaldeon. Eta ni Goiuri Zeizalandian hau zuen. Galtzak tomate saltxaz zikindu dituen neskatoa, baina badakizu hemen naste borrasteak usatzen zaizkigu. Hear the laughter of them all. Keep on driving all day long. Esan bezala ongi etorri bigarren kafera. Gaur, bigarren kafeak 209. saioa du, arratsaldeak 4:12, eta hemen elkartu gara, 3 lagun, kafea edo agian garagardoa edateko. No matter where you go, doesn't matter where you get in, be part of the road. Oh, we wanna see much more. Doesn't matter where you go, and keep on driving, take another road. Eta Morganen abesti zoragarri honekin, gure maite dutak kontatuko dizkizuegu, baina gu hasi aurretik Gorka hasiko da, gure entzule Gorka, hemen txatean idatzi baitu dagoeneko bere maite duta, eta zuek horixe egin dezakezue. Ez dakit nondik entzungo gaitu zuen, agian Facebooketik, edo Twitchetik, YouTubetik, Twitterretik, irrati tradizionaletik, ibilgaiutik, 1000 aukera eskaintzen ditugu, baina streaminga jarraitzen baldin baduzue, txata edukiko duzue hor gertu, eta hor, bazuen maite dute idatzi dezakezue. Doesn't matter where you get in, be part of the road. Oh, we wanna see much. Eta zer da maite duta? Maite duzuen zerbait edo zer gauza izan daiteke, adibidez Gorkarena. Maite dut, igandean paseoa egitea, Pasaiako itsas festivaletik ordutxo bat, eta gozatzea. Eta arratsaldean, Kontxatik Saguesera beste paseo bat egitea. Maite dut Donostiako ingurua. Ez dakit Gorkak nola egiten du, baina beti batera eta bestera ibiltzen da. Ez da leku berean gelditzen 5 minutu baino gehiago. Eta Jon Liz ikusten zaitugu hemen txatean, beraz, zuk ere zure maite duta bota. Bitartean, Amaia kontatuko dugu bere. Vale. Bueno, nirea gaurkoan maite dut ez da. Lasai. Vale. Beti maite dut eza izatea hori kezkagarria izango litzateke, baina noizean behin maite dutaren ordez, Eta nik maite uste dut eza aipatzea hor. Nik uste dut ulergarria dela maite dut ez hau, Oso ondo. eta denon maite dut eza izan marko litzake behintzat. Vale. Bueno, badakizuen bezala, eta ez badakizue, bueno, nik kontatuko dizuet, aste honetan lezoko jaiak dira. Bai. 2 urtetan ditugun lehenengoak,
Beraz, pozik urduri, alai, gaude. Ze santu gora ipatzen duzu, festa betan? Mendekosteak dira, ez dakit zer egiten den. Oso ondo. Lezon santua gora ipatzen dugu iraien. Begira. Bai. Beraz, asteburu honetan lezoko mendekosteak dira, zabarre dator gure gana. Eta ospakizun egunak dira, noski. Baina, ospakizun egunetan bereziki, naiz eta urteko beste egun guztietan egin behar dugun, jaiak hasi aurretik bildu eta protokolo bat osatu behar dugu. Eraso sexista, bueno, edozein motatako erasoak, bai arrazistak, bai transfoboak, bai edozein eraso hori aurre egiteko edo ahal bada eraso horiek ez gertatzeko, ekiditeko. Eta aurrekoan bildu ginen, eta bueno, protokola gora, protokola bera, eta zezaia den protokolo hori burutu, behar izatea edo, bueno, eseri eta gure artean horren inguruan hitz egitea ez, erasotzailea ezaguna bada, hau da gure lagun bat izan daiteke, zer egingo dugu, nola lagunduko diogu biktimari, nola saratuko dugu erasotzailea, eta tesitura hoietan jarri behar izatea ez da, festa giroak aipatzen ditugu eta kontzertuak antolatzen ditugu, eta ekitaldiak, eta antzerkiak, eta hitzaldiak, eta aldi berean espazio seguruak sortzen ari garen bitartean, espazio horiek seguruak izan daitezen bermatzen dugun arren badakigula. Horrelakoak gertatzen direla eta egiten dizkigutela, beraz, oso tristea da oraindik ere horrela jokatu behar izatea, eta gu erasotuak izan da gu antolatu behar izatea. Beraz, bueno, hori da nire maite dut eza. Eta ados gaude, zure maite dut ezarekin. Viendo caras largas, eso es. Vidas que dejé cruzadas vienen encendiéndose. Eta zuk Julen gaur maite duteza edo maiteko nukea? Ni gaur maite dut bat ekarriko dut, eta maite dut horrek nolabait ere, ez dakit, zirkulo bat ixten du, nik esango nuke, gizatasunen ikuspegitik ere justizia pixka bat egiten duela. Kontua da, atzo arratsaldean buruz-buruko pelota txapelketako finala jokatu zuten Unai Lasok eta Joseba Ezkurdiak. Unai Lasok irabazi zuen finala, nahikoa errez gainera, 22-7, baina partida zaratago, Unai Lasok buruz-buruko txapelketa hori irabazteak dakarrena edo eragiten duena ekarri nahi du gaurkoan, ez? Entzulek akordatuko dira kaso, batipat kirol zaleak direnak, eta bueno, nik uste kirolaz gaindiko, kirol zale ez direnek ere, ekintza honen oihartzuna edo izango dutela duela 2020ko udazken aldera, uste dut izan zela uda maieran, baiko pilota enpresak, 4 pilotari kalera bidali zituen, eta beraien argudioen arabera, pilota lehen mailan jokatzeko, baiko enpresan jokatzeko adinako, kirol mailarik ez zutelako. Eta horren arira, Ibai Zabala pilotaria, orduan pilotari zenak, gaur egun jada erretiratuta dagoen Ibai Zabalak, atzo finala amaitu eta bere ala jarri zuen txio bat ekarriko dut. Bera izan zen, Ibai Zabala izan zen, baikoko pilotarien aldetik, enpresarekin grebari konponbide bat emateko negoziaketetan eritu zen pilotarietako bat. Eta horrela dio atzo jarri zuen txioak duela urte terdi greba bete-betean Bilboko hotel bateko aretoan, eta elkarrizketa badago. Nola uzten du enpresak horrelako etorkizuneko pilotari bikain bat kalean, hori pilotarien aldetik egindako galdera da, eta enpresaren erantzuna, guk zuek baino datu gehiago dauzkagu. Eta pilotari galdetzen dute. Orduan, hon egiten dio enpresari berak kalean usteak, eta erantzuna da baiezkoa. Hori da enpresak eman zien erantzuna. Orduan, urte terdiren ostean, Unai Laso zen kalera joan zen pilotari horietako bat, enpresatik kanporatuta egon zen pilotari horietako bat, eta urte terdi eskasen buruan, buruz-buruko pilota txapelketa irabazi du. Pilotarientzako dagoen txapelketarik handiena. Orduan, duela urte bete, afizionatutan jokatzen ari zen pilotari batek, orain, buruz-buruko txapelketa irabazteak, hasieran esan dudan, ez? Nolabait ere zirkulo bat ixten du,
enpresako arduradunak ala moduzko leku batean uzten ditu, gizatasunaren aldetik ere justizia eginda, eta gaurkoan egin nahi nuken aldarrikapena hori da, ez, beraien lankidek bere garaian egin zuten ahalegin hori, egin zuten greba hori, eta beraiek berriz ere enpresara sartzea lortu izanari esker, gaur egun, Unai Laso, eta berak dituen meritu eta kirol maila guztiari esker, buruz buruko txapeldun dela. Eta bide batez, atzo galtzaile izan zen Joseba Eskurdiari, animo bidaliko dizkugu mendik. Haze poetikoa garaipen hau. Bai. Eta askar nire maite duta kontatuko dizuet. Nik maite dut, adibidez, liburu bat irakurtzen duzunean, edo telesail bat ikusten duzunean, edo pelikula bat, eta hori egiten ari zarenean, bapatean, 15 urte dituzunean. Hau da, atzera egiten duzu, aian liburu hori garai hartan irakurri zenuelako, edo telesail ura gazte zinela kontsumitzen zenuelako. Eta nola sentitzen duzun dela besarkada goxo bat bezala. Eta nola sentitzen zaren bapatean 15, 16, 17 urterekin, gaur egun dakizun guztiarekin, eta nola sentitzen zaren horrela goxo. Ze hori gertatu zait, atzo gauen gertatu zitzaiten, nik gaztetan asko ikusten nuen telesail batekin, eta topatu nuen plataforma hauetako batean, eta esan nuen ara, jarri ingo dut berri do, ea zer iruditzen zaidan. Eta hain gustura egon nintzen, hori xe dela nire maite dut. I'm supposed to be. I don't wanna be anything other than me. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be anything other than me. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Doinu hauek ezagunak izango dira zuetako askorentzat, izan ere, entzuten ari garena, Delirium Tremens da, ikusi abestia. Larun batean, gure entzulek dakiten bezala, sekulako festa egin zuten Beken, eta guk sarrera batzuk banatu genituen. 5 sarrera bikoitz, gure entzuleen artean, Delirium Tremensen kontzertu historiko hau ikusteko, izan ere 30 urteren ostean, bueltan da taldea, eta makonak eta deskontrolekin batera, itzordu honetan, nola baiteko jaialdi festa remember bat antolatu zuten, izan ere beste taldeek ere euren urte hurrenak ospatzen zituzten, ez Delirium Tremensek zain luzeak. Hello. Hello. Eta etxe honetan lankide dugun Izkander Fernandez bertan izan zen, beraz,
ezagit zer egiten dudanik Delirium Tremensen kontzertuari buruz hizketan, han egondako norbait balin badaukagu telefonoaren beste aldean. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, hasteko zer moduz zaude? Bueno, ja astelenari ja neurria hartute, ja pentsate lanean ia bukatute, así que ja urrengoko pasean edo pesiketan emango da bueltan pentsatzen, baina bueno, nahiko ondo. Postik, azkenean larun batean, egun historikoa bizi izan nuen eta ziklo bat itxi nagoen bertan beken, así que posik. Kafea ezin dizugu eskaini, telefonozari ari garelako, baina beste batean hartuko dugu, naiz eta gaur ziur nago beken egondako askok kafea asko eskertuko luketela, ze juerga giroa bazegoen? Bazegoen, bai. Bazeukan nola baita aintzinako kontzertuen kutsua. Eta ez bakarrik pandemiagatik urte bion garelako erdi gelditza. Zakit, bazegoen ambientean atmosfera berezi bat eta ikusten zen, azkenean Delirium Tremens oso garrantzitsu izan da, belaunaldi oso batentzako edo bientzako, eta zoritxarrez nire belaunaldikoak ez ditu zuzenean disfrutatu, bakarrik ezagutu dugu disko bat, buruz dakiguna, baina zuzenean ikusteko ez ditu aukerarik izan, eta horregatik nik uste bereziz samarra zala bizi genuen atmosfera. Ikusi dugu, sareetan, bastakit estorietan, eta horrelakoetan, segure entzulek elkarbanatu dituzte, giro ederra zegoela, eta ez dakit zer disfrutatu zuen gehiago jendeak betiko abestiekin, edo azken hor dago diskoko abesti berriekin? Nik esango nuke oso ausartak izan direla Delirium Tremensekoak disko berri bat grabatzen, seguramente jendea ez du espero. Egia da, esko berriaren eta kanta berriaren soinua hain gertu dagoela, betiko klasikoetatik, nik uste dut errezago entzuteko eta gogoratzeko errezagoa izango direla, baina nik esango nuke dudarik gabe klasikoetan jendea gehiago postu egin zala eta gehiago abestu egin zituela, baina nik uste hori normala dala eta gainera hain kontzertu berezi batetan. Bertan zauden Andoni Basterretxea, Txufu Jurrita, Patxi Irisarri eta laugarren bat Aritzarregi, hau berria zer moduz hartu zuen jendeak? Nik uste dut ondo hartu zuela. Azkenean, prentxan asko agertu dira azkenengo hilabeteetan, espadaleku baten, beste baten entzun irakurri edo ikusi dugu, partaide barria dagoela. Gure estenan nik uste dut gainera ezaguna den partaidea, eta hainbat taldetan eta ekoizle moduen hainbat lan egin dituena, eta nik uste dut ezaguna gala Aritzarregi. Eta zuzenekoan, oso ondo, nik uste dut zertarako sartu egin zala Delirium Tremensen, seguramente kanta berriei kolorea emateko, eta entzinako eta kanta klasikoetan, neurria eman alizateko eta nola baiteko deskantzo emoteko Andoni Basterretxeari, eta nik uste hori lana guztiz bete zuela, eta gainera presentzia deko taula gainean, eta musiko barria, eta hori gertzen zen, eta nik uste onarpena irabazi egin zuela, baina oso erraz eta oso garbi. Irakurri genuen, Inigo Muguruzari onelako omenalditxo bat ere egina izan ziotela, ez dakit aipamenik egon zen kontzertuan? Baten bat bai, baina holan ezer berezien ikizu gogoratzen behintzat, baina bai, Antonik zer esan zuen. Azkenean Inigo sartu zen justo azkenengo momentuan, Inigo gure bihotzetan ez izango dau leku bat, oso garrantzitsua izan zalako gure musika, baina bera bai pertsona moduen berezia zalako, eta normala da bere izena gogoratzea horrelako kontzertu baten azkenan bera taldearen partaidea izan zalako, eta oso garrantzitsua izan zalako nik uste soinuan, naiz eta Andoni Basterretxea izan nik uste klabeaz, gutxi gora bere logelako, lehen ezin existitzen horrelako proiektua, baina bere logelako proiektua da, gutxi gora bera, Delirium Tremens.
Eta Delirium Tremens ikusteko aitzakiarekin, ara joan eta Makonak eta Deskontrolen kontzertuak ere eduki zenituzten. Bai, eta, ni harritu nintzen, ze, jendea heldu zango goekaz, eta Makonak ikusteko nahiko sarrera itxurosoa zegoen ja, eta Deskontrolerako nik esango nuke, nahiko 90 bazegoela ja barru. Así que, euren doinuekin, jendea nik uste oso ondo berotu egin zuela ja gorputza eta eztarria, eta Delirium Tremens zuten zirenerako nik uste du horrelako lanak eginda zeudela, eta ikusi izan kontzertuan jendea oso pozik zegoela, horrelako barriro taula gainean ikusteagatik, eta gainean nik uste dut posible bai, teleoneroen edo gonbidatuen aukeraketarekin, ikusi izan jendea nahiko goiz heldu inzalarrekera. Deskontrolek 25 urte egin ditu, hori ere ospatzekoa da. Eta gero guk Asgar hartzeko kideekin hitz egingo dugu, behintzat Etxaun Urkizurekin, beraiek ere 15 urteko etenaldiaren ostean bueltan dira. Ez dakit zer iruditzen zaizun zuri, badaukagu joera hori orain azken denboraldi honetan talde zaharrak berreskuratzekoa? Hemen nik uste dut gertatzen da, gero, epaitzeko klitxe asko dauzela, eta ezaldi erraz asko. Baina, talde bat eta nola bat, hainbat bizitza eta hainbat sormen batzen dira. Eta gero, horrelako erabakiak hartzen diren, 15 urte eta gero bueltatuko naz, 30 urte eta gero bueltatuko naz, ulertu egin behar dira hainbat gauza, agian azaltzeko zaiak direnak ere bai. Así que nik esango nuke adibidez Delirium Tremensen kasuan, belaunaldi bat hasi eta ez gara euren kantak entzuten, eta gutxi gora bera gitar soinu hori gure subkonstientaren barruen dago horreta betirako, eta inoz ez egiten zuzenean ikusi. Así que nik uste dut bueltatzea eta aukera hori ematea belaunaldi oso bateri hostilako aukera dela, eta nik uste dut eskertu behar dana. Eta horrelako bueltak egoten direnean, 15 urte kontuz, ez da denbora egiten nik uste dut asko pentsatu izango dutela, eta buelta asko eman diotela ideiari, eta nik uste dut azkenean eskertu egin behar dela. Gero aipatu aldira gauza asko, diruagatik, ez dakit horrelako gauzetan ez nazu hartzean, ni emozionalki analizatzen ditut horrelako gauzak, eta nik uste bueltak ondo dauzela. Gero beste gauza bat da, iztea gaur eta emetik 3 urtera bueltatzea. Horrek agian, kritika gehiago izan dezake, baina 15 urte, 30 urte nik uste hori ulertu daiteka. Eta hori agerikoa zen publikoaren adinean, bazegoen horrela bereziki ez dakit gaientzen zen belaunaldiren bat, adin tarte bat, edo denetarik zegoen? Nik uste gehien bat, ni jaio nintzen 77an, eta nik uste dut nire ingurukoak gehienak zirela. Nik baino apurbet nagusiagoak agian, baina horko tarte horretan 45 eta 50 urte tartean jende gehiena horkoa zala. Baina, ikusten ziren umeak, seguramente, semeak, gure semeak zengo zirenak, baina batez benik uste nire belaunaldiko jendea. Irakurri dugu eta batzuei ere entzun diogu sekulakoa izan zela, badiru diela ez direla 30 urte pasa eta sasoian direla, beraz, haze sorte duk izan dutenan egon zinetenak, eta besteek egutegiari begira jarraituko dugu, ze kontzertu gehiago aipatu zituzten. Euskal Herri EHZ-etan adibidez. Joango garagu datak esaten, eskerrik asko Izkander, horrela bigarren kafe virtual hau gurekin hartzeagatik, eta hitz egingo dugu aurrerago, ea noiz hartzen dugun aurrez aurre beste bat? Bai, eskerrik asko zuei, eta sortatzen danean hemen egon nahi. Perfecto, eskerrik asko, agur. Zuei, agur. Agur. Gotta let
erantzungo dizut dagoena da ondo ez nahiko nuke beti dago zerbait edo zerbait falta da. Baina badakizue ze? Gure entzuleak izan zirela, badakizue, aipatu dugu, sarrerak zozketatu genituela, 5 sarrera bikoitz, hemen gure kafe kapsulen potetxoan sartu genituen parte hartzaileen izenak, 5 aukeratu genituen, ez genuen tramparik egin, gero tongo esaten diguzue hor beti txatean, etzen tongorik egon, bestela bideoa berrikusi dezakezue bada ezpada ere, eta gero harremanetan jarri ginen entzuleekin, eta badakigu, oso eskertuta asko bekera gerturatu zirela, ez dakigu zeinekin ez digute kontatu, sarrera bikoitz hori, bikoteekin, gurasoekin, aiton amonekin, seme-alabeekin, hori Auskalo. ez dakigu. Auskalo. Baina badakigu han izan zirela eta kontatzeko eskatu diegu. Entzun. Haupa, Arratsaldeon, bueno, zapatuen egiz esan, oso ondo, oso gustora ibili ginen. Heldu ginen justo makonak azten egon zanean, kontzertu oso ona emon bian, euren betiko linean, soinua nahiko desentie, eta nik uste dut bai eurek eta bai publikoa oso gustora geratu zala. Izen ziren seguruenik arratsaldeko talde ez ezagunena eta giro ondo berotu bien. Gero, arkada sozial nahiko soinu eskasagaz egon ziren, baina eurek... Arkada sozialetan egon, deskontrol egon zen, baina bueno. Ondo bai. Kenik bat delirun tremen, esango dugu. Moten denbori ez dela pase eurentzat. Moten manoin dela 30 urteko kontzertu bat zala, betiko abesti mitiko eta historiko danaekin, esan falte bat bera bez, ezin leike, laino ilunak, ikusi eta ikasi, danak egon ziren. Jenti etopera egon zen, oso posik eta kriston giroagaz, soinuebe itzela, eta ordu bete luze jo eta gero, gainera geratu barik. Nik uste dotan batu ginen milaka pertsonak oso posik geratu ginela danok. Eta hori beste barik, eskerrik asko bigarren kafeako taldeari eta naiz irratiari, eta horrengo baten ikusten gara. Agur! Hemendik eskerrak eman behar dizkiogu gure entzule den Oierri, bidaltzagatik bere valorazio hau, eta badirudi mundu guztia bat atorrela. 30 urte ez zirela pasa, eta sasoitxu dagoela taldea, eta kristona izan zela kontzertua. Eta hau hor dago diskoko urpean dantzan abestia da. Nabil dantzan, ez naiz erretzen, urpean ez dut ere ezer konpontzen, urpean dantzan, laban baten hauan, beti nabil, beti gabiz, zutan dantzan. Zer konpontzen
fisika ikuspegitik guzti zuzena ez den esaera batek dio urak dakarrena urak daroa. Ñabarduratxo bat da uraren indar potentzial eta zinetikoa zentral hidroelektrikoetan gorputzez transmititu eta eraldatzen dela. Goienerrek badu egitura mini hidraulikoei dagokien hidrotipi izeneko proiektu lerro bat, Maite Alonsok dakarrena gurean hizketagai. Ñabardurarik merezi duten elementuak toxikotasun maila duten horiek izan daitezke. Gogoetarako lurra egon badagoelako, Alaitz Rekondo Zidetek erakundeko ikerladia dugu gurean. Gainera, hauxe du trilogia osatzeko falta zaion aldea. Letra txikia irakurtzen fina den bat izango dugula esan ezkero, badakizue Daniel Eserri Ugarte izango dugula irakurgai gomendioekin. Ñabarduraz betetako saioa dator gelditu makinaken 31. Astera goaz. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Aizue, zuek izan nahi duzue gure entzule abildua oiarelo bezala. Hau da, irratsaio bat entzuteagatik, irratsaio on bat entzuteagatik, debalde gauzak irabazi nahi dituzue? Noski. Nik bai. Baita nik ere. Gaur ere, eskuzabal etorri garela esan beharko dugu, eta gu ez gara izango agian, sariak, irratxo entzutegatik sariak irabaziko ditugunak, baina izu norbaiti astea edo postuko diogu. Ez zigutelako usten, Ze, ni zozketa, nik izena emango nuke egiten ditugun zozketa guztietan. Kontzertuetako sarrerak, eskuz egindako diruzorroak. Itxura ere mantendu behar dago, Juri. Bai, egia da barkatu. Ez da serioa, gu hemen gure zozketetan parte hartzen aritzea. Bueno, eguraldi ona, eguzkia, uda, usaina, opor giroa. Asko dira, opor giroan ondartzan edo irikeri lekuan liburuak irakurtzen egoten direnak, ezta? Batzuk irakurle amorratua direlako, eta opor garaian ere berdin jarraitzen dutelako. Eta beste batzuk berriz, urtean zehar irakurtzeko nahi edo beharra dina denborarik izaten ez dutenak, opor garai hori aprobetxatzen dutelako, urtean zehar egin duten zerrendako liburuak irakurtzeko. Ezagunen bate gomendaturiko halako liburu, idazleren bati egindako elkarrizketa bat, edo entzun edo irakurri dutenean, libururen baten izenburua edo libururen bat interesgarri iruditu zaielako, edo besterik gabe, liburutegira joan, eta hori sartu dutelako. Maiatza konturatzerako bihar izango du azken eguna, eta pixkanaka ari gara uda begiz jotzen. Eskoletako ikaslei 21 egun geratzen zaizkie oporrak hartzeko, eta uztailarekin batera asko izango dira opor giroan murgilduko direnak, edo oporrak hartzen ez badituzte ere, ez dakit, goizeko lanaldira pasako direnak, arratsaldeak libre izanez, eta horren bestean, libre ere denbora gehiago izango dute. Urte osoan irakurle porrokatuak direnentzat, udan soilik irakurtzen dutenentzat, edo oso aldian behin irakurtzen dutenentzat albiste ona ditugu. Badakizu aipatu dugun bezala, bigarren kafean, entzulen fideltasuna eskertzeko, zozketa ezberdinak egiten ditugula eta sari ezberdinak banatzen ditugula, kontzertu edo bestelako emanaldietarako sarrerak, iragan astean, Delirium Tremens eta Deskontrol eta Makonaken kontzerturako banatu genituen bezala, eta aldian behin, liburuak ere bai. Gaur martxan jarriko dugun zozketan, Erin Argitaletxeak labetik atera berri dituen 3 liburu sartuko ditugu.
Alde batetik, horre, Goiurik erakusten dizkizuen liburuiek dira. Alde batetik daukagu, Aritz Lagarretaren Ana Kopek eta Matrioshken kondaira, hor literaturako liburua. Bestetik daukagu, Arrate Egainaren Itzalen distira liburua, hortxe, Goiurik eskuartean duen hori. Eta hirugarren liburua, Kepa Iribarren 72 ordu dira. 72 ordu liburua da. Horren bestean 3 liburu, eta oraintxe liburuen inguruko zertzela da batzuk, eta importanteena, garrantzitsuena, zozketan, nola parte hartu dezakezuen. Zeharkatu aztenak aurkituz erantzun zaiena. Uxueren eta Jokinen ama kazetaria da, eta hori dela eta bidaiatzea tokatzen zaie maiz. Baina honako honetan ezoiko abenturak biziko dituzte eta Moskuko kaleetan arriskuari aurre egin beharko diote. Nor dute segika, zein da Matrioshken kondaira, zer da esbet taldea, eta batez ere, nor da Ana Kopek? Hori gure zozketako liburu sortaren lehen liburua. Ana Kopek eta Matrioshken kondaira, baina beste bi zozkatuko ditugu. Beste bi, eta hurrengoak honela dio. Oroitzapen gogaikarri bat atzean usteko beharra duen preso oia. Aitaren hileta elizkizuna, fede krisi betean dagoen apaizaren esku utzi nahi duen Andre Ateoa. Leiotik ikusten duen neskatxa batenganako obsesioak jotako atsoa. Eiztariek utzitako hondakinak garbitzeko ardura duen neskaparea. Iktus bat izan ostean, azkenekoa izan litekeen bidaia aspergarria abiatu duen emakumea. Irakasleoi batekin topo egitean nerabezaroko maitasun istorio bat berpizten zaion gaztea. Fikzio adikzioak pasadizo ero batean murgildu duen emakumea, eta ezusteko albiste ilun batek argira daramatzan 3 andre. Ipuinen protagonistek harrapatuta dauzkaten egoera tragikomikoetatik abiatuta, aurre egin beharko diete obsesioari, ies egiten dien denborari, heriotzari edota sakrifikazioari. Hori, Arrate Egainaren Itzalen distira liburuaren sinopsia da. Beraz, guk 3 liburu oparituko dizkizuegu, opari bada, baina aldi berean, ez dakit, bederatzi oparitza bezala izango litzateke ez, ze liburu honen Itzalen distirako protagonistak bat baino gehiago dira eta historia asko entzun dugunaren arabera, Julenen ahotik historia asko dira, hori, 1000 liburu oparitza bezala. 3 esan dugu, baina dozenatik gorazkenean. Hori da. Eta 3. Eta 3. honela dio. 2022ko irailaren 6. Juan Sebastian Elkanok munduari bire emantziola 500 urte betetzen diren eguna. Ospakizun handia antolatu da bere jaioterrian, Getarian. Inoizko lehorreratze jai bereziena izango da. Baina hilketa mehatxu batek hankazgora jarri du festa atariko lasaitasuna. Ordulariaren tiktakotxak segundo bat aletzen duen bakoitzean atentatu hurbilago dago. 72 orduko erlojuaren aurkako bilaketa batean murgilduko da ertzaintza. Baita Aitor Letamendia detektibe pribatua eta Idoia Urdaneta udaletxeko zinegotzia ere. Esan bezala, Erein argitaletxearen eskutik 3 liburu dauzkagu zuentzako, zuetako norbaitek jasoko ditu, eta gero agian eskatuko diogu kritikatxoa egitea, edo iruzkintza behintzat, irakurritakoa. Aipatutako 3 liburu hauek dira, Itzalen distira 72 ordu, eta Ana Kopek eta Matrioshken kondaira, eta parte hartzeko gure sareetan sartzeko eskatuko dizuegu, eta arratsaldeko 6 aurrera, gure Instagram eta Twitter eta Facebooken topatuko duzuen galderari erantzutea. Hori da, erraza izango da. Zein da galdera? Galdera izango da, aipatu ditugun 3 eleberrietatik, hoietako bat non kokatzen den, ezta? Asmatu beharko dute gure entzulek. Horietako zein kokatzen den... Hori barkatu gaizki izan dugu. Horietako zein liburu kokatzen den, Getarian. Hori da. 3 hauetako bat,
Getarian dago oinarrituta, Getarian dago girotuta, eta gainera agerikoa da. Oso nabarmena da. Bueno, Erreferentzia ugari, bai. Eta hiztegi maritimoa hartuta idatzitakoa da. Hori da. Eta bide batez gogoraraziko dugu, bihar, epatu 3 liburu hauetako baten inguruan ere arituko garela bigarren kafean, ze 72 ordu liburuak Kepa Iribarrek idatzi du, eta bihar bertan, bigarren kafean, Kepa Iribar getariarra, gure artean izango dugu. Beraz, esan beharrekoak esan da daudela, esan genezak ez da. Dena esan da dago, pista gehiago nahi baldin badituzu bihar berriro arratsaldeko 4 eta 4 den inguruan Keparekin egongo gara, eta agian elkarrizketan, ezagit liburu azarituko gara, eta agian kontatuko digu non girotu duen liburua. Ze agian, 72 ordu da Getarian dagoena, baino agian Anakopek da. Ze matrioskak edozein lekutan egon daitezke. Nik matrioskak leku askotan ikusi ditut, etxean badut matrioska bat. Eta itzalen distira, itzalak eta distira ugari Getarian. Beraz, Historia asko daude gainera, eta historioetako bat ere egon liteke. Auskalo. Zein ote da? Mesole otxo baten oroitzapenik onenak Iltzaturik bere memoria. Esan bezala, bigarren kafearen sareetan jarriko dugu, gure kontuetan, Instagram kontuan, Twitter eta Facebooken, eta zuzen erantzuten dutenen artean, zozketa egingo dugu berriro tongori gabe. Txarra iluna eta argia Bezori otxu batek oroitzapenik onenak Iltzaturik bere memoria Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Berrogeita 17 urte gaur Antonio Carmonak. Ketama Espainian agitzezagun egintzen taldeko abeslari nagusia da. Flamenko berriaren ordezkari onenetakoa. Flamenkoa bertze estilo batzuekin fusionatzeko erakutsitako trebeziagatik. Granadan jaio zen Antonio Carmona eta familiatik datorkio musikarekiko lotura, flamenkoarekiko lotura. Abitxuela Zarraren birbiloba, Jose Carmonaren biloba, Juan Abitxuela gitarrista flamenkoaren semea eta Pepe Abitxuela gitarjolearen iloba delako. Eta bera bakarrik ez, anaiek ere jakina jaso zuten herentzia hori. Eta horrela osatuzun Juan Jose Carmona anaiarekin eta Jose Miguel Carmona lengusuarekin batera, Ketama. No estamos locos, que sabemos lo que queremos. Vive la vida, igual que si fuera un sueño, pero que nunca termina, que se pierde con el tiempo. Huye pero buscaré, huye pero buscaré. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Printzesa eder, printzipe guapo, Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, zeu osoa zarelako. Eta matriosketatik printze eta printzetara joango gara. Besten begientzako, egin dorretxetik salto, aske bazara
askatzailerik beharko. Bai, bueno, printzesetara iritsi baino lehen, nire dizuet azaldu zer den same face syndrome, edo, bueno, euskeraz aurpegi berdinaren sindromea. Sindrome hau marrazkilari askori gertatakioken sindrome bat da, eta berez, da pertsonaia bakoitzari aurpegiera bisaia berdina jartzea. Hau izango ditzake ezaugarri nagusia, eman daiteke modu desberdinetara, eta arrazoi askoren ondori izan daiteke, praktika faltagatik, ohiturak bizio edo, grina txar bihurtzeagatik, esperientzia faltan beste batzuen lana hartu eta horri eutxi bakarrik egiteagatik eta ez pixka bat hobetzea saiatu edo. Eta, kaso bakoitza desberdina izan daiteke, baina, askotan gertatzen den gauza da. Hau da, zuk esaten duzula, marraztu mutil bat, eta esaten dizute, marraztu mutil belgiar bat, eta marrazten duzu Tintin, eta gero esaten dizute. Eta marraztu 50 urteko gizon errusiar bat, eta marrazten duzu Tintin. Eta agian jarriko diozu bizarra pixka bat. Eta 11 urteko mutiko zizurkilar bat, eta marrazten duzu Tintin. Tintin, horixe da. Eta, klaro, askotan ez dugu nabaritzen, edo, ez dugu, askotan ez da garantzia baizik, eta ez diogu, ez dakit, da, iten dugula justifikatu edo estiloaren gatik, ez? Badibidez, The Simpsons. Bai. Claro, eske dena dia horiak, baina adibidez, Simpson familiakoek denek daukate aurpegi berdina. Ez? Pixka bat hori. Eta hori izaten da, aitzakia edo argumentua. Zen Matt Groeningek bere marrazketa estiloa dauka, eta beste telesaiak egiten dituenean ere estilo hori mantentzen da. Estilo hori dauka, Futuraman gerta daiteken bezala edo dena delakoa. Eta esaten dut, aitzakia eta argumentua, batzuntzat sindromea ez da txarra eta abantaiak ditu, eta beste batzuntzat oztopoa da, eta lana igual balio gabetu indezake. Izan ere, naiz eta estilo bat izan, sindrome honekin, aurpegiera berdina izan dezakete, jatorriz zuk aipatu ezuna, ez? Jatorriz Tailandiakoa, Kanadakoa edo Txilekoak diren pertsonaiek, edo adin desberdinetakoak. Eta beste modu batean desberdintzen dira kasu hauetan pertsonaiak adibidez koloreekin, begi koloreekin, jantziekin, tamaina desberdinekin. Demagun, adibidez, marrazki bizion batzutan, ez? Telesail edo film bat ikusten dugu eta gehienetan pertsonaia bakoitzak dauka arropa bera denbora guztian. Gutxitan aldatuko du, ez dakit ondartzara joten bada edo, baina jantzi zehatz batekin identifikatzen dugu eta gutxitan aldatzen ditu. Beraz, kasuak kasu, aurpegi berdinaren sindromearekin, aurpegiari bakarrik erreparatuko bagenio, pertsonaiak ez genituzke desberdinduko. Adibidez, hau pasatzen da asko, manga estiloko ilustrazioetan, edo, marrazki bizionetan ere noski, edo Disneyen ere asko gertatzen da. Eta, hasieran esan ditugun arrazoi horiek, praktika falta, beste artista batzuen lana jarraitzea, edo ez dira bateragarriak kaso hauetan, adibidez, Disneyen, edo mangan, edo animen, ez? Normalean izaten dilako baliabide asko eta talentu asko dituzen pertsonen irudiak, eta enpresa hundiak egoten direlako noski atzetik ere. Orduan, zein da kasu hauetan arrazoia, ez? Ze badia hor denak oso antzekoak. Berriro ere, arrazoi ugari egon daitezke, baina nagusia izaten da normalean adituen arabera, lana erraztea eta denbora aurreztea. Hau da, nik pertsona baten aurpegia moldatu behar, moldatzen badiot ilea, eta jazkera, eta begi kolorea, beste pertsonai bat da, orduan ez dut denbora gehiago pasa behar hortan. Baina naski, honek egin dezake, edo bihurtu dezake estiloa homogeneoa izatea, eta orokorrean guztia berdina iruditzea kontsumitzaile hori. Never a surprise, never as before, and never just
just as sure as the sun will rise. Esan nahi duzu adibidez, entzuten ari garen hau da piztia eta Bai. ederra, ez? Beauty and the Beast. Bai. Bel hartzen balin badugu, Bai. bere soineko horiarekin eta ile marroiarekin, eta ile horiska jartzen balin badiogu agian errauskina ikusiko dugula? Seguruna bai. Seguruna bai. Ze, guztionek euki dezake beste eragin bat. Eta hori da adibidez, Disneyen oso nabaria den gertakaera, ez dakit nola deitu. Fenomeno. Fenomeno. Disneyen adibidea hartuta, naiz eta estiloa bera ere, marrazkien itxura edo errauskine duela 40 urte edo gaur egun ez den irudi berdinarekin erakusten, beti mantendu dute pertsoneien arteko antzekotasuna. Hau, nabaitu da batez ere Disneyen emakumezkoen pertsonaietan. Begien forma mantentzen dute gehienetan, sudur txikia izaten dute denek, eta esan bezala, diseinuak berritu da mulatuaren teknologia berriak gehitu arren ere, pertsonaia guztiek aurpegi berak izaten dituzte. Normalean izaten dira aurpegi politak, aurpegi finak, gazteak, hauek izaten dira edertasun kanonen erakusle garbiak, genero rolen irudi behintzat orain arte, izan dira urte luzez eta noski beraien aurpegiek ere badute menpekotasuna honekiko. Eta honek eztabaida dexente ireki ditu sareetan. Izan ere jarraitzaile askok nabaritu dute hau urte guzti hauetan zehar, eta arduradunei ere galdetu izan diete honen inguruan. 2013an Frozen filma estreinatu zenean, Elsa, Anna eta Rapunzel, ez dakit nola ditzen den Rapunzelen pelikula. Tangled pelikulako Rapunzel, pertsonaien arteko antzekotasuna azpimarratu intzuten oso benetan exageratu zelako. Eta Frozen filmetako diseinuko arduraduna den Lino Di Salvori honen inguruan galdetu zioten eta beak hauxe esan zuen. Emakumezko pertsonaien animazioa oso zaila da. Emozioak adierazi behar dituzte eta aldi berean politak izan behar dira. Beraz, bi emakumezko heroiak pelikula berean izatea oso gogorra izan zen. Eszena berean biak agertu, emozio berdinak izan eta desberdinak izatea oso gogorra izan zen. Galdera pare bat dauzkat. Bota. Bale, emakumezko pertsonaiak marraztea zaila da emozioak erakutsi behar dituzelako. Gizonek ez dute emoziorik? Ematen dunez ez. Bale, eta poliak izan behar dira hori da lehentasuna. Noski, eta gainera, ederrak izan behar dielako emakumezko guztiak, eta noski, edertasuna aurpegi bakar batekin islatu daitekelako. Bai, bakarra. Politak izan behar badia, hola izan behar badia, eta listo. Ez dago... Jaro, ezin zara ederra izan sudura handi batekin. Sudura handi batekin. Eske, lan gehiegi eskatzia zute, mesedez. Eta, bueno, gai honek, hainbat bazternastu zituen, baina ez da gauza gehiegirik aldatu. Izan ere, berriro, lehen lerrora itzuli zen eztabaida hau Inside Out filma estreinatu zenean, 2 urte beranduago, 2015an. Tumblr, inoiz ez dakit nola esaten den hori, baina, bueno, sare sozial ontako erabiltzaile batek, Every Flavored Bean izan zuen erabiltzaile batek, trailerra ikusi eta gauza berezi batean fijatu zen. Inside Out emozioak gorpuzten ditun filma da, hola labor, Riley izeneko gaztetxo baten 5 oinarrizko emozioen historia kontatzen du. Emozioak dira poza, tristura, nazka, haserrea eta beldurra. Bai. Lehenengo 3 emakume moduan irudikatu zituzten eta azkeneko 2 gizon moduan. Ados. Every Flavored Bean erabiltzaileak 5 pertsonaia hauen aurpegiak aztertu zituen, poza, tristura eta nazkaren aurpegiek patroi bera jarraitzen zutela ikusizun. 3 ziren, modu desberdinean, baina borobila eta sudur txikiguak, eta haserrea eta beldurra aldiz guztiz desberdinak dira behaien artean. Patroi desberdinak dituzte, aurpegiera bereizgarriak dauzkate, eta bar.
Eta hau frogatu zutenean, zunean berak, Disney eta Pixarren beste pertsonai askoren aurpegiak aztertu zituen. Eta berriro ere berdinarekin topatu zen. Gizonezkoek ezaugarri bereizgarriak, forma, itxura guztiz desberdinak zituzten, eta emakumezkoek bihotz forma edo forma borobila duten buruak edo aurpegierak eta sudur txikiak eta finak. Sexismo nagia deitu zion marrazketa jarrera honi, izan ere gizonezkoek forma eta itxura desberdinak dituzte, netkarratuak, borobilak, argalak, lodiak, arraroak, politak, itxusiak. Bai, hau da, ez dago aitzakiarik, beste pertsonaiekin egiten duzu. Hori da, gaina daude, iruditan bila dezakezu interneten edo bere sareetan, iruditan daude pertsonaia asko. Eta emakumezkoetan ere pertsonaia asko. Baina emakumezkoen aurpegiak dira politak, borriak eta sudur txikikoak. Besterik ez, aniztasunik ez, errealismorik ez, eta gaztetxoen entzat referentziazko pertsonaiarik ez. Fisikoki bentzat. Hala ere, badago azken astetan sareetan ikusi ahal izan dugun beste gai bat. Izan ere, Disneyko emakumezko pertsonaien artean, badaude itxosi irudikatzen dituztenak. Lodiak direnak, politiak ez direnak, eta ez asmatu zein diren. Bai, gaizkiak. Efectivamente. Bai, banekin. Ze sorpresa! Hartutan egoen, bai, nola... Bai, indarkeria estetikoa sistematikoa da, eta txikitan ikusten genituen, eta gure txikiek ikusten dituzten marrazki bizionetan gauzak aldatzen ari dira, bai, baina oraindik badaude gauza asko aldatzeko. Egongo da oraindik norbait esango duena, baina badaude gaizkile argalak. Noski badaudela. Eta harritu zaitez ez badaude, adibidez, Cruella bat, gaur egun Disneyk, ze bere garaian, ez dakit, baina gaur egun Disneyek, pixka bat, ez dakit nola esan, argalago, guapago, irudika dezake. Baina hori ez da arazoa, gorputz normatibo eta ez normatiboak egotea, ez da arazoa. Baina adibidez, Enchanted pelikulan, no, Enchanted da, Encanto, ezakit nola den. Encanto da, no? Bai, Enchanted da beste bat. Encanto da, Encanto. Encanton, gorputz normatiboa kontsideratzen den pertsonaia bat dago, eta sinestarazten nahi digu, gorputz lodiak erakusten dituzela horrekin. Eta bera, nik ezakit zer den arriskutsuago, oraindik behaien akatsak ez ikustea, edo benetan gorputz normatibo desberdinago oiek lodi kontsideratzea. Beraz, mesedez, hemen, aurpegi berdinen sindrometik honeaino badago tarte oso handi bat. Beraz, goazen lantzea pixka bat gaiagoak, bale? Labur bilduz, anizasun gehiago nahi dugula. Oixe. Eskerrik asko, Amaia. La juventud eterna pareciera. Del libro solo vemos la portada y del armario solo la madera. El alma es la perpetua silenciada, que cada cual respire como quiera, pero al final te la meten doblada si no le das trabajo a la mollera. Dejadme por favor, que yo prefiera cuidarme más por dentro que por fuera. Dejadme por favor, que yo prefiera cuidarme más por dentro que por fuera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez ditut ezagutzen jaialdi asko horrelako egitaraua luzearekin. Programak 38 horri ditu. Itzorduak 60 dira.
Euskadiko kaleko arteen zirkuiturik handiena da eszena kalera. Aurreko ostegunetik eta iraiaren 25 arte bitartean, 73 kultur proposamen izango dira Bilboko auzoetako plaza eta kaleetan, bertako 22 konpainiaren eskutik. Arte estenikoak zenbakietan labur biltzea ez da erraza. Eszena kalera askoz gehiago baita. Zirkoa, klauna, dantza, magia, musika edo kale antzerkia. Zuk aukeratu. Kaleak eta auzoak izango baitira agertoki nagusiak. Got your hair in the wind and your skin glistening. I can smell your sweet perfume. You smell better than a barbecue. Inoiz baino gehiago, 2 urte arraro hauen ostean, kalean egoteko udara izango da urtengoa. Eta hori eskainiko digu eszena kalera jaialdiak. Horregatik, Pedro Ormazabal artetxe dugu telefonaren beste aldean. 28 horreko programa hau aurkezteko. Arratsaldeon, Pedro. Bai, arratsaldeon. Zer moduz? Hasteko lehenengo galdera egin beharrekoa. Ondo, badakizu, azten da hemen duda berri dugu da, kalean egiten bidezen gauzak erotak gehiago dira. Eta zuk esan dazun moduan, COVID-a paseute, ondino gehiago ez, nino normaltasunaz. Baina bai esan behar da, COVID egon eta gero gu ez dugula bertan bera gutxi, alderantziz. Programatu dugu gero eta gehiago, hau izin da baldintza bakarra enpresak eta konpainiak obratako. Orduan, gure erronko izin de programatzea, naiz eta gero publikoa musuko bat joan behar eta egoera arraroa izan, baina gure asmoa beti izan da programatzea. Eta zen olako programa osatu duzuena aurtengo ediziorako, 73 kultur proposamen. Guzti hau lotzea eromena izango da, ez da? Noiz hasten zarete hau prestatzen? Ze batzuetan, ez? Kontzertu bat isteko ja nahiko lan izaten dute udaletxe askok, eta zuek aldiz, hainbeste antzerki, hainbeste mago, hainbeste clown, honen aurreko lana sekulakoa izango da? Bai, azten gara normalean beha aurreko urtean. Bakarri dugunan baldintza da Euskal Herriko dino, Nafarroa eta Iparralde barne, izan behar direla. Hemeko zirkuito honetarako, auzotako zirkuitorako Euskal Herriko taldeak izan behar dira. Eta normalean, aurreko urtean ikusitako ikuskizuna, baloratzen dugu, eta gero ze programetan sartu, bai, eszena kaleran hemen, zirkualden, zirkoko jaialdia deko aguna, edo Bilboko kalealdia, keda ja, kaleko arteko jaialdia handiena deko aguna Bilbon. Orduan, alde batean edo bestean beti kokatzen dugu lekuren baten, eta kasu honetan, 22 konpainia sartu dira, eta gu pozik, beraiek aukera izateko, Bilbon, auzo ezberdinetan, eraien ikuskizunak erakutsi ahal izateko. 70 gora aipatu dugu, denetarik egongo da hemen, hizkuntzaren aldetik batzuk euskaraz eta bestak gaztelaniaz izango dira, ezta? Bai, euskaraz, beste batzuk gaztelaniaz eta asko de testurik dikteak gabe. Zan dinote zirkokoa egin testu bari deidez, baina bai, badauze euskaraz direzenak eta beste batzuk gaztelaniaz. Egian kontutan epime da, Bilboko realitatea oso ezberdina dela. Osea, ez dela gauza bera programatzea beto lazan edo deustun. Baina, beti kontutan eukitan dugu, kinetxu bete egin behar dela euskara, eta leku guztiara zabaldu behar dugula. Hasi zinaten ostegunean, aipatu dugun bezala, ego izeneko ikuskizun batekin, eta mambo bingo izeneko bingo berezi batekin. Nolako izan zen bingo hau? Egon zen sarituren bat? Lortu zenuen zuk sariren bat? Bai, zan ezberdina direzune dikotomia ego, dikotomia ego da zirko garaikideko ikuskizun bat, arraro Euskal Herria nolako promozen garaikide izatea, eta bestea, mambo bingo da ganso antzia, konpainia zano ezaguna ez bakari Bilbo edo Bizkaia, Euskal Herria osoan eta estatu mailan, eta proposamen oso desberdinak beraien artean. Bata hori, elebiduna da, gansorena eta bestea testurik gabe. Baina ni pentsetan dut publiko nintzako aproposuna biak. Ikusten ari gara hemen programan, adibidez, aipatu ditugun hauez gain, baizuk egongo dela, ez dakit, deabru keriak, plaza abordaia, berbena musikala. Denbora luzez itxasoa zabalean galduta egon ostean, beraien tripulazioa berritzeko intentzioz lur hartu dute piratoiek, pirata alaiak alegia. Hau, umentzako edo adin guztientzako modukoa da?
Ego ipinten dugu familientzako dela. Ez dela izan, noen gurasoa boazela, eta umeak izin da hori dara, eta beraiek joaten direzela ez. Alderantzi izin da dana da, umeak haze ikuskuzuna ikusi, eta hori, de aurrukeria, hori, izin da oindela urtegi pentsatu aurreko egin zauriela, familientzako proposamena, eta oin barriro bultatu dira, proposamen honegaz, Piraten munduan oinarritutako ikuskizuna, eta esaten dugun moduan, danontzako, eta euskeraz, eta zelan ez, osatzeko aukera proposa. Adibidez, ostegunean Bilbora joan ezin izan genuenok, hala ere edukiko dugu aukera, ez? Berriro adibidez ego ikustekoa, ze batzuk errepikatu egiten dira, data ezberdinetan. Hori da, batzuk eukin bere hori bolo bi, beste batzuk lau, inkluso bos bolo. Osea, aukera moten dugu, normalen bi koordinazioa eramaten dut, eta gero, barruti bakoitzeko programatzailea, aukeratzen dugu, proposatzen artean, egokina ikusten dagoena, bere hausuetarako ez, eta horregatik batzuk errepikatzen direz. Claro, baina normala da, buian dagoen jendea ez da joaten igual deustura edo beste aldera ikustera, ez da, osea, nioke publiko ezberdina dagoela, eta horregaitik askotan lauen bos bolo eutitea konpainia batzu normala da. Eta konpainien aldetik, ezakit pentsatzen dut eskerronekoak izango direla, eta sekulako aukera izango dela horrelako jaialdi bat, ez? Beraien ikuskizunak eta jendeari aurkezteko. Zezu pentsa, hain erreza dela iribeten ematea bos bolo konpainia bateri. Osea, eta horretik eskertzen da hori, holako apustu bat eitea, ez? Eta ganera nik esaten dutxe, askotan batxo direz, ez da ipuzkarretik datu, ziparralditik, zorretik eta esaten dutxe, beti ikasteko desberdin hori zen hausak Bilbon, ez teko lazer ikusi gire da artean. Barruti edire sortzi dauzenak, baina barruti bako itxan inbeste hauso dauz, ikasteko zer ikusi bat abeste agaz, eta horretik ni pentsatu, eurentzako olako hausak gainiz desberdinak ikustea, bere entzako dipentzen dagoela, bete puntu bat emoten dutzela. Hemen ari gara aipatu, baina garrantzitsu, ez da garrantzitsuena, baina bada entzulentzat garrantzitsua eta dela, aurten ez dela erreserbarik egin behar, ez dela izen eman behar, ja hori COVID-aren ez dakit erakusle horietako bat atzean utzi dugula. Eskerrak. Baina baldintza bat izan zen programatxeko, eta gu, holan izan zen, eta gu, onartu genuen, holan programatu barzala. Bestela, ikuskun barik eratuko ginen, eta enpresak eta konpainia kobratu barik. Orduan ezak ginen aurre egin barzala modu honetara, nahiz eta gutxako ez izan egokiena, ez? Baina, publikoan moldatu zen, gora horretara, eta moldatuko da barriro, ikusten ikuskizuna talean, topatu edozein gauza, jakin barizio zer dagoela, osea, bertan gehien bat iziten zen apurtxu da, antxokidoterak zen moduen, ez aurretik japentsatuta gauza bat, baina gaur egun, bebai talea dekona da, askotan topetan zarela ikuskizun batera jakin barik, ez, eta hori de moten notxe beste gauza bat taleari, ez, eta alde horretatik de ondo. Beraz, ikuskizun hauek doakoak dira, ez duzu zuen sarrera eskuratu behar, baina antolatzaileek eskatzen dutela, alde neurrian behintzat, segurtasun neurriak betetzea, eta azken finean, elkar errespetatzea hori ere ez dugu galduko oraingo normalitate berri honetan. Aipatzeko zerbait aztu zaidugu? Ze hainbeste gauza dira ezin ditugula noski ikuskizun guztiak aipatu, baino ez dakit balda gorrela bereziki aipatu nahiko zenuken zerbait. Niri bebituk uste da, aurten izin den lehenengoz, sartu dugula iparraldeko konpainia bat, ze supentari askotan ez direz goten nahin beste be, edo euskeraz egiten gabienak, eta orduen, jeu defet sartu dugu, eta ikuskizuna besten kalea eta 3 bolotingo dauz. Bilbo nekainaren amaikena esaterako Bilbo zarran egongo. Eta ni pentsatu dela, modu baten edo bestean, eukere utziteko, estraldeko ikuskizuna ikusteko, ganera euskera zein de, orduen eukera hori, emondo txegu, kasu honetan, konpainia honek izetako asmoa da, desazte erdaldeko
ikuskizunak eutitea eta aldan neurrian programatzea. Eskerrik asko, eskerrak eman behar dizkizugu, Pedro, hemendik telefono bidez kafetxo hau hartzeagatik gurekin eta programa izugarri hau aurkezteagatik, orain zaiena aukeratzea izango da, ze hainbeste ekitaldirekin, ea zerekin geratzen garen, denak ezin ikusi, edo agian bai. Beraz, eskerrik asko eta animo badakigula eta hau sekulako lana dela. Eskerrik asko zuen Richarden. Urren arte, agur. Bai, agur, bai. Larun bat gauak datoz, brindis bat zuri begira, herriko plazetan barrena galduta, udako gau luzetako, euri usaiator. Itxasoari begira, asko ditu milaka, eta olatuak aintzarekin dantza galdoan doa. Itxasoari begira, besarkatuko zaitut, hau dena maitzea. Pentsamendu hon guztien, gainetik egangoaz, izarren artean, eta gaur zuzara, zure bidea idazten duen bakarra, zuzara. Pentsamendu hon guztien, gainetik egangoaz, izarren artean, eta gaur zuzara, zure bidea idazten duen bakarra, zuzara. Itxasoari begira, pasako ditu milaka, eta olatuak aintzarekin dantza galdoan doa. Itxasoari begira, besarkatuko zaitut, hau dena maitzean, hau dena maitzean. Itxasoari begira, pasako ditut milaka. Eta gu bagoaz aurrera. Naiz irratia. During the storm, the lights will be Bueno, Iso eta Dodo Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta abestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estiloa bat baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat dab jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baina diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu.
In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, hoiek dira, bueno, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, beste batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, bueno, gero teksturak bilatu behar dira, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska hontan, lupak dira, baino gero, hori dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu hontan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noskia hongo garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00-etara. Gauzatxo bat esango dizuet. Esan didazue, ezin dudala zozketan parte hartu. Hori da, ez. Hori nik hitz egin behar dut naiz irratiko norbaitekin. Ez grazia asko egiten, ez pentsa. Baina guri hemen asko gustatzen zaigu Javier Muguruza. Bai, noski. Eta Javier Muguruzak badu abesti bat, Liburua la kafea izena duena. Zergatik aukeratu? Guk saio honetan ez dugu zertan aukeratu. Guk aukeratzen dugu kafea. Zuek nik ez udalako edata. Zuek kafea aukeratzen duzu, eta liburua aukeratu dezakezue. Behar izanak ase beharrez, liburua la kafia, zer eros dezaket. Zer eros dezaket, dio, Muguruzak abesti honetan. Badakizu ez duzuela erosi behar. Ez, guk zozketatxo bat. Akaso kafea. Kafea nahi duna kafea erosi berko du. Bueno, eta honea etortze bat zeate, igual gonbidatuko zaituztegu. Hori da, bai. Bigarren kafera etortzen balin bazara, hemen guk ateratzen dugu kafea, goxo-goxoa, hili kafe makinak egiten duena, eta ez duzu ordaindu behar. Oso jatorra garelako, eta oso eskuzabala garelako. Bueno, nahi badezue. Nahi badezu ondo. Eta liburuak oparitu egingo ditugu. 3 liburuko sorta bat zozketatuko dugu, Erein argitaletxearen eskutik. Eskerrik asko, majas. Badakigu hemen eduki dugula pixka bat, hor tira-bira, uxu errazkinekin, eta... Eduki dugu! Bai. Bai, izan da, talde... Talde jarrera bat. Bai, talde jarrera bat. Baina guk uxu errazkin maite dugu, nahiz eta berak spoilerrak egiten dituen. Bai. Eta guk ez dugu liburu hauen spoilerrik egingo. Hori zuei utziko dizuegu. Beraz, gaur saioa bukatu bezain pronto, gure sareetan topatuko duzue zozketa, eta parte hartzeko galdera bakar bat erantzun beharko duzue. Begira ze erreztasun jartzen ditugu. Ni Instagramera sartzen naizenean ikusten ditut horrelako zozketak eta jartzen dute. Jarraitu nik jarraitzen dituan kontu guztiak. 15 pausu. Hori da. Iruzkinetan jarri zure lagun baten izena, eta gero deitu lagun horren amari kontatzeko zozketan parte hartu duzula, eta gero bidali. Dei horren justifikantea. Faktura. Txiribulta bat. Hori da. Kalkutako helbide honetara. Eta gero handik deitu ingo gaituzte eta esango digute, onartuak izan zaretela zozketan parte hartzeko. Bigarren kafean ez du horrelakorik. Jende horrek, horrelako zozketak egiten dituen jendeak, ez du zozketatu nahi. Bereientzat nahi dituzte. Baina guk bai. Guk liburu hauek guretzako nahi ditugu bai, baina lehen esan dugu gure entzulei ematea, noski. Eta horregatik guk zozketatu nahi dugu, eta horregatik da galdera bakarra, erantzun behar duzuena. Ze jatorra. Zer eros dezaket. Eta galdera da, zein da galdera? Nik badakit. Eta galdera da, ea liburu hauetako zein dagoen Getarian
girotuta, kokatuta, edo inspiratuta. Nik uste gaur, ez dakit, hitzez hitz erantzuna esan ote dugun, baina kasik esan dugu. Bai, badago hor txiste bat, ez? Estebanen txistea, horrelako zerbait egin dugu guk, beraz, guk hau kontatu dugunean erantzuna eman dugu, baina bueno, zuzen erantzuten duzuen artean egingo dugu zuzketa, ze uste dut nahiko argi dagoela eta uste dut asmatu egingo duzuela eta jende askok asmatuko duela. Beraz, zuzen asmatzen duzuen artean zuzketa egingo dugu, aste osoa dukiko duzue parte hartzeko, datorren astean zuzketatuko ditugu, ekaina delako, eta ekainean, mendira edo ondartzara edo igerilokora joateko liburua eraman behar direlako. Ze horrela zugartzen zara eguzkitan. Liburua irakurtzen, krema eman da noski oso garrantzitsua, eta irakurri, bueno, udara zoragarria. Erabaki hartu dut zirzan urtekoa izanagatik atera zaztu ardo bat Isilik dago beldurra ematen dio hitz egitea, baina uste dut instrumentuak jotzen hasiko dela ez balin bagara galderak egiten hasten, beraz, zer elkarrizketarekin hasiko gara, ez da? Bai. Aukera baiz, bere instrumento gainera zara eta asko ateratzen. Bai, zer ditxo da, ez azuk ondo ezagutzen duzu? Bera. Eta baita musika tresna ere. Bai. Eta oso zaratatxua da. Bagoaz musikari bat elkarrizketatera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Saioaren hasieran Iskander Fernandezekin Delirium Tremensen itzuleraren inguruan aritu gara eta orain beste itzulera baten inguruan aritu behar dugu. Ia 2 urte terdi pasa dira Asgard taldeak bere itzulera iragarri zuenetik lehen kontzertua eman ahal izan duten arte. 2008ko lehen egunetan zabaldu zen Añorgako taldea eszenatokietara itzuliko zenaren albistea, 1987an sortu eta 2007an taldeak eratzeko erabaki hartu bitartean 4 disko argitaratu zituzten eta hamarkada hartako talderik entzutetsuenetako bat bilakatu zen. Egia da, diskorik argitaratu gabe eta kontzerturik eman gabe egon diren urte horietan taldearen txinparta nolabait ere bizirik mantendu dela sare sozialetan eta gaur egun sare sozialen bidez ere txinparta hori mantendu daiteke behintzat eduki ezberdinak argitaratuz. Baina zaleak benetan asebeteta utzi dituena, iragan larun batean, etxean, Añorgan bertan eman zuten itzulera kontzertua izan zen. Sarrera guztiak salduta, Asgard berriz ere holtzan. Hainbat saiakera egin dituzte pandemia garai horretan kontzertuak ematen lehenago hasteko, baina osasun egoerak 2022ko maiatzera arte atzeratu du itzulera hori. 2 urte horiek nolakoak izan diren jakiteko, larun bateko hitz egiteko, eta hemendik aurrera kontatu daitekena behintzat etorriko denaren inguruan kontatu edo aurreratu daitekena kontatzeko, Asgard taldeko 2 kide berrietako bat gonbidatu dugu bigarren kafera, 2007ko etenaldiaren aurretik zegoen formazioarekin alderatuta, Mikel Jartza ari da orain basuarekin eta hementxe gaur gure laborategian dugun Etxaun Urkizu Artxuaga da Asgardeko bateria berria. Arratsaldeon eta ongi etorri Etxaun.
Atxaldeon bai. Bueno, lehenik eta behin, larun batekoa gutxi aldu. Nola baiteko, muduren bateko ajerik. Bai. Baina aje musikal emozionala gehiago izan da, nik uste batzuntzako, taldekientzako dintzat. Han zeudenentzako ez dakit. Garagardo nahiko eango zuten, baina gutzako izan da gehiago pixkat emozioi ez, jende ikusteana, eta pixkat digeritza ez, gaur oaindikan ez, astelena izan da, oaindikan gaude pixkat bideoak bialtzen nahi zezkigute, eta bueno, pixkat memoria egiten pixkat. Konta iguzu etxaun, nolakoa izan zen larun batekoa? Nik beste izenen ez ditzengo, baina ni uste denontzako brutala izan zala, kontzertua, ni uste 15 urte jogabe ondian entzako izan zala berriro bueltatzea gaztaroa, ni uste. Ja, adin badaukate, baina oandikan gazte jarraitzeute mentalki behintzat. Eta bereintzako eta taldeki berrintzako, nita Mikelentzako ni uste izan dela gure haurtzaroa bueltatzea ez, gu azkenen metala entzuten hasi ginanen, gu oso metaleroa beha, Asgartzan taldetako bat, Sutagarrekin batea, edo bueno, Latzenekin batea, edo ez, euskal heavy metala nola hiru talde horiek behintzat zian asko entzute genuen zerbait, eta gutzako izan da, ez dakit, bizitzea eszenatoki gainetik izan da kiston emozioa. Netzako eta Mikelentzako nik bastante zautzitela esango nuke ere baietz. Arbea ez esaten. Askotan esaten da ez, etxaun, norbere herrian aritzea edo etxean aritze horrek urduritasun puntu estra bat edo sortzen duela, baina zuek garbi zenuten, itzulera kontzertu hori ainorgan behartzuela. Bai, argi eta garbi. Ni uste beti gaina izan dela ez, Asgartzeko punto bat ez, ainorga eta radiala esatea ez, edo, bueno, eta beraiek utzi zuten leku hortan bueltatzea ni uste klabe izan dela, eta beraien lagun asko hasieretan beraiekin hasieratik egondian jende asko, zeonan, eta ni uste klabe izan dela, han bueltatzea. Ezagun horiekin, eta Ederki, publikoaren inguruan ez dakit, duela 15 urte Asgarten kontzertutara joaten zen jendea zegoen, zale berriak, publiko gazteagoa bat zegoen, ze publiko klase izan zenuten larun batean? Bitatik esango nuke bazeola, ez, leheno esan bezala, pixkat familian, kuadriako jendea, betiko lagunak, baina, bueno, gero ere bai, nik ikusi nun jendea, adibidez, beste talde batzutako kideak eta hola, gure adina dutenak, edo pixka gazteoak inkluso, 20-30 urte tarte hortako jendea ikusi nun, inoiz Asgartzen kontzertu bat ez duna ikusi ez. Igual diskoa entzun du, baina lehenengo aldiz zuzenen ikusi duna, eta bazean olako jendea. Ni esango nuke zartxoak gehiago zeuduela, nostalgia puntu horrekin, baina gazte jebiak, nik Euskal Herrin badaude, eta batzuk bazeuden. Esan dugu, 2008ko lehen egunetan iragarri zenuten, itzuleraren albiste hori, 2 urte terdi joan dira, etxaun geroztik, pentsatzen dut, zuentzat ere, xamur etzela izango ez, hainbeste itxaron behar hau. Ez, egia esan ez, luze junda. Kuasi ginean ensaiatzen, iragarri baino, urte balenago ez dakit, baina gutxi gora bera. Eta iragarri genuen, 2008ko urtarriak baten, ez genuen iragarri argazki bat dio genuen formakuntza berriakin, eta gero justo 2 hilabete pasa, inauteriak eta gero, eta derrepente hau tokatu zaigu. Eta egon ginen, pixkat itxoiten, ja genitun kontzertuak itxita, herri desberdinetan, eta izan da pixka gogorra alde hortatik itxoitea jakin gabe ez, esango bazen igu 5 hilabete pasakoia, eta gero jazta, baino itxoitea eta ez jakitea, guen ateakoa neurri berri bat, foroa, ez dakize, eta orduan hasi ginen atzeatzen datak, baina gero ikusi genuen etzeola argia tunelan bukaeran, eta esan genuen, dena normaltzen denen, orduan jarriko du data bat, eta ingo du. Eta, hola izan da, eta, eskerrak hola indeun, foro murrizketa gabe, eta jendea garagardoa izan du, eta maskariak endu, eta izan da, benetan, oso politia, hainbeste denbora itxoiten, hainbeste ensaio, hainbeste burujan, eta materializatzea hau izan da
denontzako kristona. Azkar, haze zaigun, egon garela kontzertuetan musukoarekin, eserita, ondoko eserlekoa hutsa, ze aurrekoan asteburu honetan aipatu dugu, ez? Pasaia Itsas Festivala izan dela, eta bertan kontzertu batzuetan egon naiz, eta oso gustora, eta pentsatzen hon, eske duela hilabete pare bat, hau etzan olakoa, eta musukoekin egoten ginen kontzertuetan, eta gainera aldenduta, eta oso arraroa da. Azkar berreskuratzen dira, lehengo itura. Bai. Oixe, esan barrun azkar aztu zaigu. Bai. Bueno, Etxaun, 2 urte terdi joan dira, esan duzu, gogorra izan dela, ezin jakin hori ez, noiz etorriko ziren garai hobeak edo berriz atzera ingote genuen, baina bueno, zuek behintzat geldirik etzarete egon, lanerako aprobetxatu duzue? Bai, egia da, ez dakit izangoan historiako kontzertuen saiatuna, edo, baina ez dakit ondo ensaiatu dugu, baina asko behintzat bai, eta gero abesti berrea egiteko aprobetxatu dugu, eta bai, abesti batzuk hasi ginen etxen geunden bitarten, konfinamentu garaien, eta pixka zaila izan zen alde hortatik, gaur egun teknologiak albidetzeu pixkat, ordenagailu bidez grabatu zerbait etxen eta bialdu pistak, eta bueno, baina ez da berdina lokalen egon elkarrekin gozatzen eta sortzean kate bat bezala, norbaitek zerbait diteu eta jarraian besteak eta hori ez eduki, eta orduan ingenun, baina erdizka, eta gero behin ja lokalea bueltatu izan genunen, abesti berriak bukatu ditugu, eta izan da oso esperientzia hona egia esan. Hor, pandemia garaian izan zen ez, lehendabiziko hilabete haietan nolabait ere jendeak etxetik bere bakarka edo taldean gaur egungo teknologien bidez, zuek ero horregintzen duten heriotzaren aurpegi abestiaren bideo bat, hori zer da nolabait ere jendeari amua jartzea, ezta? Bai, noski, ingenun anuntziatu genuen kontzertuen gonula, eta nola ez genekin noiz izango dozan, edo, pentsatu genuen, behintzat formazio berri horrekin, sartzea pixka eta besti bat, edo pixka bat jendean nostalgia berreskuratzeko edo, ze, ez dakin noiz publikatu genuen, egia esan, heriotzaren aurpegia, baina anuntziatuta denbora bat pasa zan, atera genuen arte, eta ni uste jendea indarra galtzen zoaz, ez? 2008 hasieran buelta itzulia anuntziatu, eta ja kontzertuak itxita, eta de repente gure kaos baten, konfinamentua ez dakize, eta bai, zuk esan dezu bezala, amua edo behintzat gutaz ez azteko, jendea gogoratzeko bagatu zela, bueltatzea gala, eta azkenean bueltatu da, eskerrak. Hala ere, Etxaun, ez dakit, nik badu sensazio bat, 2007an utzi zen utela, baina Asgard beti hor egon dela, jendeak presente izan duela nolabait ere taldea. Ez dakit, zuek hori berdina jaso duzuen zaleen aldetik edo? Bueno, ez dakit, itzulera anuntziatu genunetik, nik ez nekin hainbeste manitu dezeukanik Asgarzek talde bezala, ez? Netzako bai izan da garrantzitsua, gaztaro garaian entzute genulako eta nahiko jebia naizelako, baina egia, bai badaula jende azkenen 80garren hamarka ukaran edo 2000 hasieran talde esanguratxoa zen, eta jebia ezan jende askok ere entzuten zuen, orduan bai ongo zala jende publiko bat entzuten jarraitu duna Asgard, etxen diskoa ditulako, edo jende askok esan digu, hau esan barret, Spotifyen ez daudela disko batzuk, eta eta diskotxea ez daukagunez, hor dago, baina jendeak diskoak entzun ditu, seguro, bai, ni bezala bali madia bintzat. Batira aipatu du Etxaunek, abesti berriak egiten aritu direla, gero galdetuko dugu aurreratu litekena behintzat abesti berri horiek ze forma edo izango duten, baina orain ikusten ari garen eta entzungo duguna da, duela hilabete batzuk taldeak atera zuen abesti eta bideo berria, zeldatik abestia, entzun dezagun apur bat. Mututu
Wow, ze abestiaz gain, ze bideo ona. Kuartan, jartzen du hemen, kuartaneko kideak izan direla bideoa zardura du irinak, pia gustatu zait. Ya está, hoxe zan. Eskerrik asko, Xanti. Informazioa. Gauza bitxi bat aipatu nahi dizuet. Bakizue, gaur Idoia Xarma, ez dela etorri. Ez da etorri. Baino, Idoia beti dagoela presente gurean. Bai. Ze, askartzeko Instagrama kuskusatzen ari nintzen, eta grazia egin dit, igo zenutenean argazkia fotograma bat, bideokliparen fotograma bat, eta adi eta data bat. Eta komentario ugari daude, iruzkin asko daude. Zer gertatuko da data horretan, zer dator ba, zer, horrelako asko. Eta komentarioren artean, Idoiarena. Ara. Bai, eta ikusten, ez da etorri, baina beti gurean, men bigarren kafeko kideak, beti bigarren kafean. Dudari gabe. Bueno, etxaun, bideoa aitzakia bezala hartuta, abestia argitaratu zenutenean, gaur egun bideo batekin abestia jantzi behar da, ez da? Bestela abesti soilak ateratze utxa gaur egun ez dakit behar besteko oihartzunik edo... Bai, eta, bueno, ni uste ondo daula, pixka lehen esan dezun bezala, kide berri aurpegiari ikuste zaigu, eta, bueno, ondo dago pixka aro berri bat dago, eta, bueno, kide berriak, musika berria, zaharran antzekoa dela ez, genero aldetik, baina, bai, bideo azkenen, garai baten irratiak indar gehiago zeukan, pena da, gaur egun ez izatein beste, baina gaur egun bai sare sozialetan, bai edozein lekutan jendeak WhatsAppez edo bialtzeko edo, beti bisualagoa da, digeritzeko erresagoa ez, bideo bat, eta bai, ni uste eta, bueno, inberra daula. Bai. Kide berriak aipatu dituzu, kide berri aurpegia jartzea, Mikel Jartza eta Zuzarete, eta zue biok lehendik ere elkarrekin bazebiltzanten, hilotze taldean elkarrekin ibiliak, ez dakit, proposamena bideo horretatik jaso zenuten, edo nola izan zen? Nola jaso zenuten deia? Nik Mikel emitartez, azkenen taldea inorgakoa izanik, Mikel Lasartearra da, hilotz taldea Lasartearra, ni Tolosorra naizenaren, eta, gertutasun horrekin Mikel hasi izanen saiatzen, eta bateria behartzuten, beraz, Mikelek gertuko norbaiti esan zionez, azken finen, piskatola izaten ez, ezagunak eta lagunak, eta hola hasi ginen. Eta lehen hasieran aipatu duzu, zuek metala ez zuten zenutenean eta Asgartzela taldeetako bat, eta norberaren erreferentzietako bat izan den taldearen deia jasotzen denean, nola sentitzen da bat? Bai. Lehenengo gauza, bai. Bai ezkoa eman, seguru, eta kriston ilusio. Eta Mikelekin beste momentu batzuk elkarbanatzea ere, bai, ez? Gure taldetik gain, izan da ilusio, kriston ilusio. Eta lehenengo ensaioa, eta dena, ni emozionatzen naiz. Sekretutxo bat kontatuko dizuet. Bota. Badakizuen nik unibertsitatean Mikelekin ikasi nuela. Ara? Bai, biokomunikazio ikasketak egin geniten. Begira. Bai, irrati langilea da, bai. Begira. Bueno, etxaun, aipatu dugu, larun batekoa nola joan zen, kontatu diguzu, emozional horrekin ere bazaudetela, baina ajeari tarte gehiago utzi gabe, urrengo larun batean, datorren kainaren lauan, uste dut, Bilbo Rock Aretoan, bigarrena dator atzetik? Bai. Ni uste dut, hendikan digeritzen, eta datorren astekoa etorriko zaigu, ez, aurpegia zuzenen hola plas, eta, baina, esan duten bezala ensaiatuta gaude, osea, problemik izango, sarrera batzu daude salgai, por cierto, norbaitek erosi nahi baitu. Adi entzule, sarrera batzuk badaude, gutxi daude, baina, ez dakit, egongo dian, 20 bat, edo, inguru, baina badaude. Orduan, jo nahi dunak eta ainorgako galdunak, jende asko ondala ezin izan duna ainorganean, tamalez, aukera dauka, datorren larun baten, Bilbon ikusteko. Hor, sarean, Asgartzen ingurukoak begiratzen aritu garenean, irakurri dugu albiste bat, Dubaitik datorrela zale bat, edo etorri dela, ez da giziur, iragan larun batean ainorgara zetorren, edo larun bat honetan Bilbora etorri gote den, Dubaien lan egiten duen euskaldun bat, Asgart ikustera dator, Dubaitik horretara, espreski. Bai, jaso genuen bere mezua, eta esango nuke irratin, ez dakit Euskadi irratian edo, elkarrizketatu zuten, eta bai, guri holako gozak kriston iruzite dute.
bai, betiko jendea, Dubaien bizi eta honea etortzea, da, izangoa munduko fan handina, ez dut imaginatu nahi. Eta ez dakit seguru Añorgakoan zan, edo ez? Hoi, adibidez, Mikel Jarza jakingo du, enziklopedia memoria asko dauka burun, eta nien ez gauratzen, baina ni izango nuke Añorga juteko zala, baina egia ez ginala behakin, orduan ez dakit, igual Bilbokoa, baina ez dakit, ni naiz goatzen. Bueno, Mikeli galdetuko digu, urrengo batean Mikeli galdetuko digu, eta listo. Txaun, aipatu dugu, abesti berriak, kontzertuak, ez dakit zenbateraino aurreratu dezakezun hemendik aurrera Asgartek ze plan dituzuen, edo ze asmo duen Asgartek? Asmoa jarraitzea da, ez dugu bi kontzertu iteko ez da bueltatu Asgart. Esan bezala abesti berria daude, kontzertu gehiago ongo dira, abesti berriekin, eta hoen momentuz hoi Donostiko, Añorgako hau, barkatu Añorgatarri, Donosti ez, Añorga. Hoi da, aserotingo dira. Añorgako hau eta Bilbokoa dira, momentuz pixka bat atzea behi da ez, edo abesti zarrekin eta, abesti berri bat jodeu bideoklipana, baina, gainontzeko guztik izan dira abesti zarrak, eta horrekin jarraituko du denbora batez, eta gero asmoa da disko ateratzea. Noiz ez dakigu, handik, preparatzen egia, pixkat, grabatuta dago, baina ez dakigu zein izangoan data. Beraz, hortxe, bi titular utzi ditu behintzat. Asko gustatu zait, Bat, Adi sareetara, laster, berriak izango direlako, eta bigarrena disko bat badatorrela. Asgart ez da itzuli bi kontzertu ematera. Hori asko gustatu zait. Hori da titularra. Etxaun Urkizu Artxuaga, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, Asgarten itzuleraren nondik norakoak azaltzeagatik, sorte hon aurrerantzean etorriko denarekin, eta ea berandu baino lehen, disko berri horren aitzakian edo, bigarren kafera konbidatzen zaituztegun. Bai, eskerrik asko duzuei, tarte egiteagatik, beti da poza, musika zabaltzea, eta eskerrik asko nire partez, eta taldekin partez, bai. Ondo izan. Eta etorriko berriro, bai. Asierri izan genien, bigarren kafe hartu behar genuela, ze bideo deia hartu genuen lehenengoa, eta zaporea ez da berdina izaten. Eraz, esan genien bigarren kafe hartzera etorri hartzela, gaur kale egin digu, baina etorriko da. Disko berriakin inbarko zu hirugarren kafea. Noski. Hori da. Elkarrizketa akustiko bat, bai. Itzordua jarriko dugu eta hortik aurrerakoak ikusiko ditugu. Bale, bide batez Mikeli galdetu diot Dubaiko zalearena, baina ez dit erantzun. Erantzuten dizunean kontatuko dugu, hori. Hori da. Eskerrik asko. Mila esker. Eta zuei, entzule maiteak, bihar arte. Arratsaldeko 6ak gainean ditugu, beraz, badakizue, bihar arratsaldeko 4etan, naiz irrateren sintonian, hemen izango gara. Bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.